Amurrioko final aurrekoaren irabazlea 676 punturekin Alaia Martin Etxebeste. Zorionak, Alaia. Eskerrik asko. Ondo, pozik, mantxe bertan pozik, eta, bueno, hoendik asko lurra hartu gabe, baina, gustora. Puntuazioa entzun da, iaia aukera asko dauzkazu finalan egoteko, zer da hori zuretzako? Bueno, badirudi izan daitekela, eta poza handia, asko unkitzen hauen gauza bat, ilusio handi bat niretzako, eta aukera izugarri bat, eta luxu bat, eta, poz handi bat. Hori zen zure hasierako helburuetako bat, edo hori baino gehiago emateko prest daude ere bai? Emateko prest, alik eta gehien eta ongien eta zabalen. Uste dut, esatea bere horretan lehorra dela gian, baina bertxotara joango naiz, eta bertxo bakoitza saiatuko naiz nezaken eta ongien egiten, eta horixe, gozatzen, ez da erraza izaten horra iristea, orduan saiatuko naiz aukera aprobetxatzen. Alaia Martinek irabazi du Amurrioko kanporaketa 676 puntu eskuratuta. Elizondoko eta Amurrioko puntuak batuta, Alaiak 1405 kakotx 5 puntu ditu guztira. Kaixo Amurrioko jende zerbitzala, hasi dadila oinen joko abizala, soriona bihurtu denontan birala, gure argia dakargu ta gure itzala, jausten doan mundu hau deseraiki ala, sortu nahi dugu gure mundu ideala, lanean jolasean kantuz kabiltzala, astintzen gaituenak laztandu zaitzala, astintzen gaituenak laztandu zaitzala. Txapelketa nagusiarekin Amurriora joan aurretik, Laudion egin dugu geldialdia hitzetik hortzeran. Naiz eta Bilbon bizi Laudioarra delako Jogurina Boroba. Jogurina deskribatzeko 1000 hitz erabili genitzake, baina aldi berean zaila da bakarra aukeratzea. Showgomana dela esan daiteke eta Euskal Herriko plazak dira horren lekuko. Gainontzekoa kontatzen, berari utziko diogu. Noiz jaio zen Jogurina? Beira, Jogurina Boroba jaiotzen da Spice Girlen momentuan, agertu egin zianean Spice Girl munduan, haiek sortu zuten Wannabe bestia, eta ni garai hartan nengoen Bilbon bizitzen, eta tipo bati, lagun bati, bururatu zitzaion egitea Las Spice Girls. Garai hartan zeuden hori Las Felini taldeko partaide batzuk hor zeuden taberna, eta ikusi ninduten, esan zuten, mesedez, etorri egin behar zea egunen batetan, tabernara, eta frogatu ea gustatzen zaizun. Eta ara nintzen, beraien tabernara, El Bailongo, jende pilo bat bildu zen, eta orain arte. Hori duela zenbat urte? Jaio zen 1986an. Zabainela, 27 urte da horrela. Eta zer ematen dizu transformatzeak zure? Kriston indarra. Batxutan da maskara bat, jende askok erabiltzen du maskara. Adibidez, RuPaul da Estatu Batuetako drag queen bat, oso famatua, eta berak esaten du jaiotzen garaila bilutzik, eta ia bestea drag queena da, edo drag mundua da. Eta kuriosidadez, Jogurina Boroba izena nondi datu? Hori, ni, garai hartan, dandanak zian, Cindy, Saron, ez dakizer, Estatu Batuetako etorritako izenak edo hori,
Eta nik guztiz kontrakoa nahi nuen. Nik adibidez ez nuen travestia izan nahi, ez nuen, orduan egiten nuen pixkat ezberdina izan martzan. Eta nik izan nahi nuen Jurina Boroba. Baino, zer gertatzen zen? Zin nintzanean Las Felini taldekoekin, zegoen garai hartan margarina bat Jogurina izenekoa, eta orduan, imaginatu, ostegunean geneukan boroa, eta bukatzerakoan, zuekin egon da Jogurina Boroba, eta ez, Maritxu, ez, keke Jurina Boroba, urrengo astean, berriro, ja bukatzen genuen boloa, eta venga, zuekin egon da Jogurina Boroba, eta ez, Jurina Boroba. Baina azkenean, esan nun, politagoa da, ziurazki. Eta nolakoa da, nola definituko zen? Askotan lotxatia ere, baino gero dagoenean, jende horrean, ez dakit nola esan, baino beroa, nahi dut jendea ondo egotea, ez naiz abeslaria, ez naiz ezer, ez naiz neska, baino horrekin jolasten dut. Orduan, beti zaetzen ez, naiz eta gauzak txartu egin, esatea jendeari, hori posible dela egitea. Lumafobia zuk askotan aipatzen duzu. Eta ez, inguruan dagoen zerbait, nola kantatzen dizuzuk lumafobia? Esaten dizute nolako izan behar zanen, mutila baldin bazea eta neska baldin bazea. Maritxua baldin bazea ere, izan behar zea, edo behintzat izan maritxua, baino ez atera luma, kolektibotik kanpotik ere badago gorrota eta arazoak nahi dugun bezala izateko, eta barruan ere, eta nik hori aldarrikatzen dut, ez? Izan behar geha nahi dugun bezala, ez etorri zu gaina, maritxua zaela, ezatean nola izan behar nahi zen. Enpresa bereko informatikariak zarete. Susmoa duzue nagusiak paradisu fiskaletan dirua gordetzen duela. Miren, Oianak nagusiaren ordenagailua jakeatzea proposatu dizu. Honek izan ditzake 6 milioi inguru, arata ona mugituz, etekin aiduru. Tanik jakin nahi dudan, enago seguru, tazuk jakeatzea, daukazu helburu, gero zer egiteko aurkitzen badugu. Miren aulan bat dugu, ta ez pasioa, ez du hemen babesten noski nazioa. Miaketan egingo dugu akzioa, negoziatzea da gure okasioa, miren boterea da informazioa. Informatikari naiz, langile arrunta, enaiz Teresa eta hau ez da Kalkuta. Ez du nahi deus aurkitu, hasi eta buka, nere soldatarekin nahikoa baduta, Windowsa urtean behin eguneratuta. Windowsarena ez alda, murritza itxia,
hainbeste milioitara, bera iritsia. Paradisu batena, da susmo bitxia, bila dezagun ondo, izan malizia, ta eskatu komisio edo justizia. Hilabeteak dira sexu lagunak zaretela. Orain arte, argi zenuten zuen harremana sexura mugatzen zela. Alaia, gaur honintzak aitortu dizu zurekin maitemindu dela. Fruitua eman dizu gutaz hausnartzeak, ta poza ematen dit hortan hausartzeak, zer esan nahi ote du berez maitatzeak, naiz poz ematen didan gubiok batzeak, beldurra ematen dit gero min hartzeak, beldurra ematen dit gero min hartzeak. Baina bizitzak mina ematen digu maiz, gauza eder guztiek daukate zerbait gaitz, handi ikusten zaitut, gorputz ez da bizaiz, ta hobe argitzea egoera garaiz, zua eman zenidan ta erre egin naiz, zua eman zenidan ta erre egin naiz. Lasai berez ez dizut, nik zertan eman min, gure Espainetan zenbat bero zenbat karmin, gure harremana da plazeraren lagin, hola jarraitu nahi dut ligez lige harin. Morbo pixkat behar da, txispaitza ez dadin. Morbo pixkat behar da, txispaitza ez dadin. Teoria ondo dakit, izanez izenez, baina praktikan nago apurtuta zenez, zutaz maite minduta oso nagoenez, egoera konpontzen ez daukagu errez, nik ez dut usterik nahi, baina hau ere ez, nik ez dut usterik nahi, baina hau ere ez. Gure arteko txispak behar du hartu zu, gorrotota maitasun dira bi lenguzu. Beraz segidezagun bero eta sutxu, maitez maite ez dakit gustuko zaitutzu, aztu etiketak ta emaidazu muxu, aztu etiketak ta emaidazu muxu.
kasik nengoenean, premenopausika, ondora etorri zinen, hainbizi korrika, ta orain hemenago, hain kursi jarrita, musu eman ta egin dezagun polita, azkenengoz larrutan kontuak utzita, azkenengoz larrutan kontuak utzita. Amurrion gaur, nolako saioa sumatu duzu? Egia esan, goxoa. Kiroldegietan batzutan zalantza izaten da, hotzago izango ote den, espazio handia izanik. Goxotasun handia sumatu dugu hasieratik, jendea epeltzegoen, bertsoren bat, pixka bat distiratxoa zenean edo erantzuna iritsiten zen, eta gertu sumatu dut jendea. Bigarren itzule honetan ariketa berriak zeuden, batez ere ordena izan da berria, hori bertsolari bezala zuentzako izan da beste entrenamendu mota bat, suposatzen du zerbait berkokatze bat. Bai, egia esan berezia zen eta prestatzen hasitakoan saio hau pixka bat kezka hori baneukan, saio baten hamarreko txikian sartzea zer izango ote zen. Orduan hor jarri dut burua edo gorputzaldia bilatzen saiatu naiz lehendik ere nola ziteken nire gustukoenetakoa da neurri hori, hamarreko txikia asko maite dut, orduan alde hortatik begiratzen saiatu naiz ez, goxo hasteko modu bat zela, eta gero ere ganbarako momentu hori ere bi ariketako izatearekin ere baneukan horrelako jakinmin bat, baina uste dute nahiko natural edo eroso bizitzeko modukoa izan dela eta pegarik ez ariketekin ere. Eta horko ariketakin gelditzen zara? Ez nuke jakingo bat bereizten, egia esan. Gustora aritu naiz orokorrean, gustoren ez dakit duen, hasi goxo egin naiz, onintzarekin hasi naiz, Elizondoko oihartzun ekarri gitorrek eta poza eman dit. Eta gero agian, ganbarakoan bai pozik sentitu naizela edo, igual, gerora mimoz gordeko dudana, agian hori izango da, pixka bat, mugitzen induen gai bat aukeratu dudalako. Normalean pixka bat gauzak nahiko sentibera naiz eta pixka bat hotzagotik bizi nahi izaten ditu horrelako gaia buruan zaizkidanean, baina gaur erabaki dut ez, gaia pixka bat bultzatzen zuen bezala, hori etorri bazit eta hori sentitzen banuen hori esan behar nuela, orduan horrekin hori gordeko dut agian mimoz. Eta Alaia, zuretzako gauzak oso ongi badoaz, hilabete barru abenduaren 18an bertan ikusiko zaitugu, ordura arte falta da eta zer egingo duzu bitartean? Ez daukat ideiari zer egingo dudan. Behintzat pare bat egunetan atxeden pixka bat hartu, gozatu, atxedenaz eta pozaz. Eta gero lan egiteko desiatzen nago, lagunekin, bertsokideekin kantatzeko gogoz nago, eta lan, gozatu, eta bilatu, saiatu distira horren bila ibiltzen, eta esateko gauzak bilatzen eta horri biltzen, jolas horretan gozatzen saiatu nahi nuke. Eskerrik asko, Alaia, eta zorionak berriz ere. Eskerrik asko. Gizarte mugimendu bateko soldatapeko langileak zarete. Elkartearen aurreikuspen ekonomikoak ez dira onak, eta badirudi datorren urtean ere ezingo direla zuen soldatak igo. Mugimenduak zutik iraundu, krisiz krisi, mendez mende, borondatean ari delako, lanean hainbeste jende. Soldatak ezin direla igo, baina ez gaude hoien mende. Aspaldi joan ginen hemendik diruagatik bageunde. Aspaldi joan ginen hemendik diruagatik bageunde.
Gure ideien defensa ez da, izaten gure minbizi, baino borroka ere ez danez, ekintza utxen gutizi. Mila arrazoi, mila aitzaki eta beste mila krisi, baina oiana aizetik ere beti ezin gera bizi. Baina oiana aizetik ere beti ezin gera bizi. Soldata jetxi etzaigu jaitxi, ez da izan horren txarba, ezin diogu bazkideari garestitze bat enkarga. Soldata igo ezin bazaigu, arintzeko bizi karga, sarrera igo ezin denean gastua jaitsi behar da, sarrera igo ezin denean gastua jaitsi behar da. Gastua jetxi behar degula niko jana ez dakit pa, diru laguntzei ere naiz eta egin amaika kritika. Ez dakit nora helduko geran gure gastuak jetxita, kapitalista ematen dezu ola izketan hasita. Kapitalista ematen dezu ola izketan hasita. Aitor eta Alaia, haur jaioberri baten gurasoak zarete. Epaileak ez du zuen umeari ipini nahi diozuen izena onartzen, eta beste bat ipintzea erabaki du. Guk umetxoa izen ederrez, aztea genuen xede, ta izentxo bat amenazu bat, ote dugu ala fede. Lehenago gure adarrak mozten jardun izan ziren trebe, dagoeneko ez digute uzten, aziak ere iten ere. Epaile batzuk ez baitaukate, ez errespetu, ez zenik. Euskara fobo izaten dira, hor dauden asko maizenik. Ez zuen uste azia izena, izen egokia zenik. Epaile horrek egindakoak niretzat ez du izenik. Ta ornituak aldaude haiek, askoz ere izen obez.
Hobeto gaude milagros eta suplizioz horiek gordez. Euskal izenek gure bizitza betetzen dute kolorez. Nola edo ala lortu nahi dute bizi gaitezen dolorez. Ta polemika itzali nahian gogor egin dute lana. Debekatzea, dudan jartzea, hori baita euren plana. Guk izentxo bat jarri diogu, ta jarri diote zama. Ta orain berak eraikiko du zein duen bere izana. Oiana, autoa aparkatzen ari zarela, Alaia espaloitik hasi zaizu keinuka, laguntzeko asmoz. Aurpegi txarra ipini diozun arren, tematuta jarraitu du Alaiak. Oiana, azkenean kasu egin diozu eta lehenengo oharrarekin batera atzeko autoari kolpe handia eman diozu. Azafata bat zinen, kosta zait lotzea, tazkenerako lortu duzu erotzea. Kasu egin aurretik ontzan aitortzea, jotzean aizenula atzeko kotxea. Jotzean aizenula atzeko kotxea. Zuk aparkatzen duzu, ele baten legez, bolantea helduta alako boterez, aseran etzen du nahikoa interes, egin zaidazu kasu baina hainbeste ez, egin zaidazu kasu baina hainbeste ez. Istripua sortuta, gainetik zu burlan, keinua egin dezu, egoskor mardulan, elean aizta jantzi nuen lehen sekulan, orain jota daramat ta ez matrikulan, orain jota daramat ta ez matrikulan. Egia esan nahiko, sugerente noa, aparkatzeko era modernoa, jaterrizatu duzu todoterrenoa, orain altxatu zazu eskuko frenoa, orain altxatu zazu eskuko frenoa. Oraindik aholkua dakarzu buruak, kasu hau ez du hartzen eskuliburuak, paperak egin bitez hemen apuruak, hau pagatuko aldu zure seguruak, hau pagatuko aldu zure seguruak.
ez baina emango dizut, 5 zentimo paga, gainetik kendu asmoz laser begirada, barka ola sartzea zure bizitzara, ertzain jubilatuak olakoak gara, ertzain jubilatuak olakoak gara. Jogurin, azuk nola ikusten duzu Euskal Herria gaur egun drag queen munduan? Nola dago panorama? Beira, nik orain dela 10 urte nahiko eskaz ikusten nuen, batez be euskaraz egiten, ni bakarrik nengoen, zeuden beste gauza batzuk, baino gutxi, baina oraintxe bertan ez dena oso azten ari da, oso drag potenteak agertzen ari eta ni benetan pozik. Eta hemendik aurrera askoz gehiago aterako dira. Nik gazteekin nagoenean, bete esaten diet, hori, mesedez, zehatu ere euskaraz egiten eta egin ditzakezu edozein hezkuntzatan, baina egin euskaraz ere. Eta gaude hor, dago adibidez Albina Estardas, Sarma Leone, Divina Komedia, Laurok hor gabiltza pizkat gauzak egiteko okin eta euskaraz. Oso bereziak dira eta oso potentak ere, Marusak, Iruñakoak ere. Nik aurten ezagutu nituen, haiek montatu egin dute festival potentea, Burlatan, eta da Lugmak Fest, eta benetan lehengo aldiz egin zen, udan, eta nik uste jarretuko dutela egiten, ze kriston arrakasta izan zuen. Ikastetxeetara ere joatean zara, ez? Nolako esperientzia hori? Azken bola honetan hori, egin nuenetik sentipenak askatu abestia, umentzat egindako abestia, nire bizitza aldatu egin da pilo bat, eta oaintxe bertan deitzen diate eskolatik, eskola askotatik jutea, beraiekin hitz egitea, abesti batzuk egitea, eta hori. Eta polita da, batean haiek ni bezalako pertsonaia edo haiek ikusten duten bezala, ez dakit, ni agertzea hor eta esatea gizartean badaudela ni bezalako pertsonak, anistasuna handia dagoela. Hau da mesua, zuk ere egin dezakezu edo, zu ere izan zaitezki nahi dezuna. Hor gabiltzan, hemen gaude bizitzan libreak izateko, eta mesedez hartu bide hori eta zoriontsua izan arte, ekin. Egunean zehar emandako pausu guztiak zenbatzen dituen aplikazioa instalatu duzue sakelako telefonoan. Geroztik, oinez zoazten bakoitzean, onintza telefonoari begira ikusten duzu. Zuk mobilak desente dituzu gustuko, aplikazio horiek etzaizkit aztuko, baina pantalla horri egiozu uko, begiratzeak ez du pausorik gehituko, begiratzeak ez du pausorik gehituko. Ni emozioz nabil, pasioz beteta, mobilateratzen dut pausuka kolpeka, nekea deskantzua zaintzeko oreka, markagailua ez dut lehertu nahi eta, markagailua ez dut lehertu nahi eta. Esportiba berriak ta buruan zinta, pasiguan zabiltza gel bati aginka, eskuan mobila ta zu harin-harinka,
onintza kirolean dena ez da pinta. Onintza kirolean dena ez da pinta. Zaindu egin behar da itxura tipoa, elikatu behar da estereotipoa, baina lasai badaukat pausuen pikoa, 10.000 heltzean Marianitoa, 10.000 heltzean Marianitoa. Beraz horretxegatik jotzen duzu goia, Marianitoa eta gero txuletoia, onintzazuk daukazu eduki sasoia, poteoan egingo dugu maratoia. Poteoan egingo dugu maratoia. Uste dut honek oso urrun naramala, ni txikitxoa naizu altua bezala, pausu bi ematen ditut zuk bat emanala, ta uste dut gaurkoz jada nahiko egin dudala. Ta uste dut gaurkoz jada nahiko egin dudala. Zeren alde egiten duzuzuk borroka. Bertako produktuen aldean horroka, kanpotikan ekartzen dalako karroka, baino gehienguari etzaio inporta. Eta bigarrena, dena bihur liteke aldarrikapena. Gero ezin betia izaten da pena, baino ateratzean barruko onena, konformatzea degu gero dagoena. Zeren alde egiten duzuzuk borroka. Enuke nahi ideal, bakarra ere bota, matxismoaren kontra nabil mutur joka, gure sukalderaino sartuta dagota. Eta bigarrena, dena bihur liteke aldarrikapena. Ba hori da sarritan egiten ez dena, konformistak garela gauza nabarmena, ta horrek ematen du bihotzean pena. Jogorina, zuk zer sentitzen duzu holtza batera, estenatoki batera egotzen zarenean? Ba beira, agian jende askok pentsa dezake, nehi da hoi gehien gustatzen zaidana, bada guztiz kontrakoa.
egiten dut, eta gainera hor eszenatoki gainean nagoenean beti energia guztia ematen dut, baino ez da niretzat garrantzitsuena. Nik nahiagoet gauzak sortzea, bai pertsonaiarekin, arropa, musika, bideoklipak, mezuak, hori da nire egin kezkatzen nagoen eta egin gustatzen zaidana. Baino gero diru atatzen duzu, eszenatoki gainen gotzen zarenean, eta hori. Hasi baino lehen nago beti oso txarto. Baina gero bukatzerakoan gertatu egin zait askotan, nik bukatzea eta esatea, bai desastre eta etortzea jendea. Buah, que pasada, hombre! Naiz oso desastea, nik ez dakizkit nire abestiak oso ondo, ez dut ondo abesten, gero hori dislexikoa naiz, gero koreografiak ere txalto egiten ditut, ordu, baina nik esaten dio jendeare, venga, ondo pasatuko dugu eta aurrera. Imaginatzen duzu bertsolari bat holtzan drageatuta? Bai, egon egin da zerbait, biran, Bilbon, eta espero dut beste ere mate egitea. Eta espero dut egunen batetan nerekin kontatzea ez bertsoak botatzeko, baina hor egoteko eta behintzat gaiak esatea haiek egiteko eta hori. Eta baldin badago norbait holtzara egon nahi duena, bai bertxotan egiteko edo bai drag munduan sartzeko, zer esango zenioke? Norbaiti gostatzen baldin bazaio horra igotzea eta hori gauzak erakustea, egin dezatela. Nei beira, adibidez, nola ibiltzen naizenez asko, orgoian igota, batzutan nei ez da garrantzitsuena ondo alatzartu egitea, baizik eta hor egotea. Horrek gainean egotea, izan behar zea oso ausarta. Zu baldin badaukazu buruan, hau erakustea gustatuko litzaidake, mesedez egin, eta ez gelditu hor erakutsi gabe. Jogurina, eskerrik asko, zurekin arratsalde bat pasatzeagatik, plazer bat izan da. Mila esker zuri, benetan. Eta gora euskara, gora bertsolaritza, eta gora drag mundua. Gora. Bai, hale ba, venga. Gaur arte, ez zara ausartu. Oraingoan erantzun egin duzu. Bizi osoan izan naiz, nire senarraren maizter, beti bere musikara, dantzatu ditut bi izter, sentituaz mugak heldu, beharko zuela laster, beharko zuela laster, erdi beldur, erdi asper, etxeko lanak egiten, nau bere begira alper, beretzat bizi naiz baina, zer daukat berari esker, gaur beste behin entzun diot, ni gabe etzara ezer, ni gabe etzara ezer, zer daukat berari esker. Tabernatik heldu data, liskarra zen ikuskizun, marmarka gerturatzen zait, ta guztia tonu aizun,
berekiko amorrua, nere bizkar jarri naizun, nere bizkar jarri naizun, eta mespretsua isun. Beti gordetako hitzak, gaur nahi dizkizut erantzun, zenik mantendu zaitutzu, eta ez dakit dakizun, hormak zuk pagatu arren, etxe bat nik eman nizun, etxe bat nik eman nizun, eta ez dakit dakizun. Gaur arte ez zara ausartu, oraingoan erantzun egin duzu. Kafetegian nengoen, pozik nire aldartean, txikia eta biok lehen, egonak ginen parkean, kafe bat eskatu dut ta, eseri gara atean, ta ondoan begiradak, mintzeko borondatean, oraindik ere titian, oraindik ere katean, ta ala erantzun diot defentsan ez atakean, bularra emango diot, ala nahi dugun artean, bularra emango diot, ala nahi dugun artean. Ta ondoko bikotea plantxatu eginda seko, eta altxa egin dira minduenaren antzeko. Bidali egin baditut gubiontzako hobeto, azkenean ausartu naiz, ez daukat hitzik jateko. Bestela ere andreok, askotan gara kateko, eta ez dut deus entzun nahi, aholkuak dauzkat lepo, eskubiderik ez dute iritzia emateko, eskubiderik ez dute iritzia emateko. Niri gustatzen zait, txapelketa iruditzen zait oso plaza ona dela doinu berriak ateratzeko, ze azkenean hori kantatzen duzu eta ja segituan jende pilo batek entzuten du eta badauka olako edapen bat. Maite dut doinu berriak eta ongi ateratzen denean bereziki. Pero da batzutan beti zaila da lehen entzutean japatzea eta behar demora burua sartzeko, baina... Zen txapelketan aterazian doinuak, bazian aski doinu dotoreak, ez?
Eta, oin, klaro, luzeak, oin bederatzikoa, 8koa, bederatzikoa. Doinuk beti jantzi egiten dute, ez? Eta doinu bat baldin bada gainera zure belarritara goxo sartzen dena, erakargarri egiten zaizu, ez? Bereziki bakarkakotan, ez, oso nabarmena da, ze doinu horien izenak izaten dira txapelketan kantatu diren bertso horiek, ez? Nik eskertuten dut. Igual batzuten askok batera urtetan badeure diluiduten moduen geratuten di, ez? Batan nabarmendu dena eta bestiak bastan die horre gloria handi barik. Azken boladan oso kontra nago. Ze, uste dut, doinu berri guztik ez dutela mesederik egiten, eta askotan ez doinua harrapatzen pasatzen dugula denbora. Ni salien naiz, hori bai batutan, gero ikusten da ez, doinu batzuk funtzionatzen dago eta erabiltzen die, eta beste batzuk ez, baina bai, niretako txapelketa izan bida esperimentazio gune bat, eta bestela, danok kantako bagu dana abaneran, baleok, baina. Nik ere, nire garaian, doinuak atera nituen. Doinuak ateratzea ondo derizkiot. Ondo, ze danok egin deguna da. Mikel Mendizabalaek asko atera ditu, eta Muritzek ere, bai, bere garaien oski. Txapelketan modan jarten die, bai, doinu batzuk, eta erabiltzen die saio oro, eta da, bueno. Tipikoak ez, baina urtaten da bat erdi barrixa, eta ja txapelketa bukatuan erako, emutun dago Maritxu Norazoaz. Euskal Herriko hiriburu guztiek hartu dute noizbait txapelketa nagusiko kanporaketaren batek izan ezik. 2022an hartuko du lehen aldiz Baionak txapelketa nagusia. Xilabako finala 3 alditan jokatu da bertan eta Sustraiko Linak jantzi zuen txapela 2016an Baionan jokatutako azken finalean. Urruñarrak abestutako txapeldunaren agurra entzungo dugu jarraian. Hain justu Trumpek jo duenean mailuarekin hiltzea, Magin Le Penek amestu ote du Frantzia zuritzea. Iztegitatik kendu ote du Rajoik erabakitzea, normala ote da poliziak Senegaldar bat hiltzea. Neri tokatu zait muga ertzean, sortu eta handitzea, ta ikasi dut igurtziezkero, deus ezten dela klitxea. Gure herri honek badaki zer den, mututuei aditzea, ta arresiak atxeman arren, zubigintzan aritzea. Idoia! Zer? Atxe! Hazen olako sustoa? Kontu? Zer gertatzen da? Nire lentillar hori da. Ai, ama, nahi duzu laguntzea? Ez, lasai. Bueno, orduan ez naiz mugituko. Ez mugitu. Ez naiz mugituko? Zemu saioa? Bueno, saioa zoragarria, gozatua izan da, Gainera ze egun magikoa, ez da? Duela 5 urte, egun berean, toki berean, beste kanporaketa bat egon zen. Nik uste dut, azaroaren 19 gorriz egon beharko lukela egutegian. Ez nekien hori? Nola ez neki? Baina pasaden astean izan zenuen eta hitzetik hortzeran? Ez que du programa ikusten. Nola da posible hori? Kontua zati horretan ez nuen nik hitz egin beste norbaiten ahotsa da, orduan ezak hitzer esan zuen. Beste norbaiten ahotsa, baina norena? Amaiarena. Amaiarena? Ba ezagutu nahi dut, Oso jatorra. Bai? Bueno, bide batez. Ikusi alduzu Xabier Moritza?
atzo Laudion omen zaukan kontzertu eta pentsatut gau pasaz, tak, amurriora etorri dela. Ikusi duzu? Hombre, Idoia, Xabier Amuriza gau pasaz ez dut uste. Bueno, zergatik ez? Aizut, hau zer da? Bueno, hau nire txapa, aldarrikapen txapak dira, ezta? Bentsate, txapelketarena, hau izatearena, bentsa daukat baita ere emakumeak pakean usteko txapara, hemen uren 50 eta bueno, dana dauzkat hemen txe. Zeren ze zaila den euskaldun izatea. Eta gu beti txapa ematen, eta gainera kamiseta guztiak zulatzen. Eta bide batez, zure txapa non dago? Txamarran, kanpoan utzi dut. Bale. Eta hau zer da, justu? Hau, Irulegiko eskuaren indusketaren aldekoa. Bueno, atxe, ni banoa, erantzun ausart bat ematekotan gelditu naiz eta, gainera zepena, hori bai, bukatzen ari dala txapelketa. Bueno, oraindik gauzak daude erabakitzeke. Gelditzen dira bi kanporaketa eta final. Bueno, hori egia da, hori egia da. Hilebete barru, jakingo dugun nor den txapelduna. Hori bai, ni Idoia bidean disfrutatu. Bai, noski baietz. Baiona, Bilbo, eta gero Nafarroarena, eta elkarrekin egingo dugu, ez da bide hori, ez da, zurekin, bai, oitxe. Bueno, banoa oraintxe, bale? Bazatoz nerekin? Ez, gelditu benaiz, ean ere lentilla topatzen dudan. Bueno, ados, banoa orduan, Bale, agur. Agur. Idoia, nere lentilla. Gauzak ez dira nahi bezain azkar aldatu oi batzuetan. Inkontzienteak alto egiten du muga ez diren mugetan. Baina hemen gaude eta hori nork esango zigun umetan. Ez gara bertan goxo egonak bista intxaur urrunetan. Gurea ez da elur bustia, area esku aurretan. Ez da zuta hutsa uretan, mapa busti bat kunetan. Hau gasolina bidoi hotz bat da purpurina ilunpetan, ta ja argia ikus daiteke zuen begi barruetan.